Osasun departamentuak txertaketa fase berria prestatzen ari da eta horren barruan 3. dosia 70 urtetik gorako pertsonei ematea sartzen da. Tartarrean goxo Iruñerriko mintzodromoa ekimena aurkeztu dute urriaren 28an eginen da geltoki zarrean. Nafarroko frutak eta barazkiak fruit atrakzionera itzuli dira koronavirusagatik urtebete geldirik egon ondoren. Nafarroko gobernuaren DNA bankoak Francisco Lezea Mendabiarraren gorpuzkiak identifikatu ditu Olabeko hobian. Nafarroko gobernuak 5 pertsonari eman die Carlos Hirugarrenaren gurutzean Nafarroaren proiekzioan eta prestigioan laguntzagatik. 11 emakumek eta 4 gizonek prestakuntza eta enplegu inklusiboko 240 orduko programa abiatu dute ostalaritzan profesional gutxi eskuragarri dituen sektorean. Nafarroko museoak bere bilduma iraunkorreko erosketa berriak aurkeztu ditu 14 gehiago erakusketan. Ostiralean hasiko da Iruñako udalak Nafarra Ateneoarekin batera udazkenerako egin duen euskarazko programazioa Katix Agirre eta Maite Larbururen emanaldiekin. Kontrabandisten laizterketa eta maratoi erdia eginen dituzte Urdazubin asteburu honetan. Osasun departamentua koronavirusaren aurkako txertaketa fase berria prestatzen ari da urriaren amaieran Pfizer 3. dosia 70 urtetik gorako biztanlei inokulatzen hastearekin batera. Kolektibo hori zaurgarria da eta 98.000 pertsona inguru ditu. AEK Iruñako hizkuntza eskola Zubiarte Euskaltegi Publikoa eta Iruñerriko mintzakide egitasmoa elkartu dira Iruñerriko lehen mintzodromoa abian paratzeko. Urriaren 28an. Bertan euskaraz poliki ongi eta oso ongi ari diren Iruñerriko euskaldunak elkartu nahi dituzte. Elkarrekin harremana egin eta iritziak trukatzeko hainbat gairen inguruan adierazi dute. Agerraldi batean azaldu dutenez mintzodromoa hainbat gairen inguruan iritziak trukatzeko balio izango du. Horretarako antolatzaileok 3 gai proposatuko dituzte eta hoien inguruan aritzeko gidoitxo bat ere bai. AEK Iruñeko hizkuntza eskolak, Zubiarte Euskaltegi Publikoak eta mintzakide egitasmoak bat egin dugu denon artean Iruñerriko lehenbiziko mintzodromoa abian jartzeko. Bertan, euskaraz poliki ari direnak, ongi eta oso ongi ari diren Iruñerriko euskaldunak elkartu nahi ditugu, elkarrekin harremana egin eta iritziak trukatzeko helburuarekin hainbat gairen inguruan. Pandemiak bakarturik eta isolaturik eduki gaituen garaiak atzean geratu direla dirudien honetan, euskararen zurrumurru gozoan elkarrekin egoteko eta aritzeko gogo biziz elkartuko garela uste dugu. Mintzodromoa euskaraz, lasai eta gozo aritzeko tartea eta arnazgunetxoa izango da. Non 5 laguneko mailetan bilduko garen eta hainbat gai izango dugu hizpide elkarrekin aritzeko. Orduan, 10-15 minutuz arituko gara gai bakoitzarekin eta aldaketa egingo da. Eta hor, kideek maiz aldatuko dira eta beste gai batekin beste 10-15 minutuz arituko dira. Eta hola beste 3. aldiz. Eta emanaldia girotzeko eta gozotzeko dinamizatzaile dinamizatzaile bat izango dugu, sarreratxoak eta egiteko. Eta datozen setasunak nekanek aipatuko ditu. Ekitaldia Iruñeko autobus geltoki zaharronetako nasetan eginen dugu, urriaren 28an, arratsaldeko 6:30. Eta izena emateko, karteletan ageri den QR-an egin daiteke edo prentsa honetan ageri den estekan. Jendea, izena emateko epea urriaren 13 eta 22 bitartean izango da. Eta jende animatu nahi dugu parte har dezan,
eta lehen bailen eman dezala izena, tokirik gabe gera ez dadin. Eta espero dugu gustura eritzea, tartarrean goxo-goxo. Eta edozein zalantza, edozein kontutarako harremanetan jartzeko, Iruñerriko mintzodromoa bilduak gmail.com elbidea izanen dute eskura. Nafarroko frutak eta barazkiak Madrilgo fruta atrakzion azokako estandetara itzuli dira. 2020an ezin izen baitzen ospatu koronavirusaren ondorioz. Itziar Gomez Landagarapeneko eta Ingurumeneko kontseilariak munduko barazki eta fruta azokarik garrantzitsuena bisitatu du, eta Nafarroko gobernuaren erabateko babesa adierazitie nekazaritzaren sektoreko enpresa nafarrei. Nafarroko ADN bankuari esker identifikatu ahal izan dira Francisco Lezearen gorpuzkiak. Mendabiako gaztea parte hartu zuen 1928ko Ezkabako ihesaldian, eta Olabera arte iritsi zen non bertan beste 15 lagunekin batera hil zituzten. Besteak oraindik identifikatu gabe daude. Orain arte denetara 31 pertsona identifikatzea lortu dute, eta 285 espediente zabalik dira. Nafarroko Memoriaren Institutuak Nafarroko Gobernuko ADN bankuarekin elkarlanean. Ihesaldiaren zerikusia duten aurkikuntzak momentuz bedetzi dira eta 40 lagunen muestra genetikoak hartu dira. Francisco Lezea gaztea Fermina Zenzanorekin ezkonduta zegoen eta 2 seme zituzten, Logroñoko trenetan lan egiten zuen. Bertan, Mendabiako talde falangistak atxilotu eta Iruñera eraman arte. San Cristobaleko gartzelan sartu zuten 1937ko urtarrilaren 21an. Mendabiako gaztea bertze hainbat bezala ihes egiten saiatu zen 1938ko maiatzaren 22an, eta beste 15 presoekin batera Olabera iritsi eta bertan hil zituzten. Franciscoren familiak errepresioa jasan zituzten ondoren eta bere emazte alarguna ihes egin behar izan zuen Burgosko herri batera 2 semeekin. Francisco Lezeak 2 anai zituen eta 2 erail zituzten 1936ko kolpe militarra ondoren. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran Carlos Hirugarrenaren noblearen gurutzea eman die foru komunitatearen garapenean, proiekzioan eta prestigioan modu nabarmenean lagundu duten 5 pertsonari, bakoitzaren jardueraren esparrutik. Zehazki dagozkien foru dekretuak onartuta exekutiboak David Beriain Amatriain hil ondoren eta Florencio Domínguez Iribarren terrorismoaren biktimen memoriako zentroa fundazioaren egungo zuzendaria kazetariak kondekoratu ditu. Halaber, Lorenzo Sarratea Azkarraga Beltzaintza eta Erronkariko jatorri deituraren kontseilu erregulatzaileko presidentea saritu da. Baita Isabel Sola Gurpegi, CSICko ikerlaria eta koronavirusean aditua eta Lena Taberna Hierra, zinema zuzendaria, ekoizlea eta gidoilaria ere. Nafarroko Carlos Hirugarrena noblearen gurutzea 1987 urtean sortu zuen foru gobernuak, Nafarroko gizartearen aurrerapenean edo komunitateak kanpora ezagutzen ematen nabarmen lagundu duten pertsonak eta erakundeak saritzeko. Sariak Carlos Hirugarrena noblearen izena hartu zuen hots, Nafarroko erregen artean nabarmendu zen monarkarena bere izaera baketsu eta adiskidetzailearengatik, kulturaren eta artearen aldeko ekimenengatik eta Europako gainerako gortekin bake eta adiskidetasun harremanak ezartzeagatik. Iruñeko udala Nafar Lansaren finantza laguntzarekin ostalaritzako enplegu inklusiboko programa ematen hasi da. Ikastaroa emakumei bereziki zuzenduta dago ostalaritzaren sektorean modu balioaniztasunean gaitzeko. Hau da, ala sukaldaritzako laguntzaile gisa, nola barran eta jantokian lan egin ahal izateko. Izan ere, Nafarroko sektore hortako enpresen oso ehuneko handia duten tamaina eta ezaugarriengatik ezagutza eta trebetasun profesionalak dituzten langileak behar dituzten negozioak dira, eta premia hori areagotu eginda koronavirusaren ondoren. Sektoreko profesionalek alde egin baitute.
Prestakuntza ekimen horrek ikasleen 28% laneratzeko konpromisoa du. Ostalaritzako enplegu inklusiboko programak 240 ordutan eduki maila ugari uztartzen ditu. Ostalaritza eta sukaldaritzako prestakuntza jarduerak askotarikoak dira. Hala nola, pintxoen eta otamenen barra bat prestatzea, hornitzaileekin eskariak kudeatzea, kutxa egitea, konbinatuak eta kafeak prestatzea eta jankidei zerbitzatzea. Baina horrez gain ikasle gaitasun personalei enplegua bilaketa aktiboari, administrazio tramitak egiteari eta oinarrizko gaitasun digitalei buruzko prestakuntza jasoko dute, hori guztia parte hartzaileen laneratzea ez ezik lanpostua mantentzea ere erraisteko. Ikastaroaren metodologiak parte hartzaile bakoitza du ardatz. Ikasle bakoitzarekin batera enplegagarritasun diagnostiko bat eta ibilbide personal bat eginen dira eta ikasleak beren bizitza ibilbidetan ahaldunduko dira. Nafarroko Museoak 14 gehiago aldi baterako erakusketa inauguratu du, 2020an erositako 14 obra berriak ezagutzera emateko. Erakusketak 2022ko martxoaren 6 arte bisitatu ahal izango dena, sortu berri diren piezak, hau da 2004an eta 2020 artekoak ditu formato artistiko desberdinetakoak. Argazkigintza, eskultura, pintura eta erakundean gutxi dauden diziplinak hala nola, bideo sorkuntza edo instalazio performatikoa. Aurkezpen ekitaldian museoan ospatu zena parte hartu zuten Vianako Printze erakundea kultur zuzendari nagusia, Nafarroko Museoren zuzendariak Mercedes Joberrek eta esposizioaren komisarioak Marta Arriolak. Erosketen autoretza honako artista nafarrauena da. Alfonso Askunze, Alicia Osés, Amaia Molinet, Ángela Moreno, Clemente Bernard, Elba Martínez, Fermín Jiménez Landa, Greta Alfaro, June Crespo, Lore Alfaro, Miren Doiz, Patxi Araujo, Teresa Sabate eta Txus Popoio. Belaunaldi ezberdinetako egileak dira, Nafarroko bilduma publikoetan obrari gabe edo gaizki ordezkatuak daude. Nabarmentzekoa da emakumeen egiletza guztikoaren 64%, gizonezkoa baino 26%. Zentzu horretan, museo bildumetan emakume artisten lanen presentziaren defizit historiko arintzen lagundu nahi izan dutela adierazi dute antolatzaileek. Azpimarratu dute halaber obrak orain aldi baterako aurkezten badira ere gure ondarearen zati direla betiko. Horregatik lehenbiziko aldiz, esposizio aldi baterako erakusketarako ohiko aretotik mugitu nahi izan da. Eta horren ordez, museoko solairu guztietan zehar banatutako ibilbide bat proposatu da. Urriaren 8an ostiralarekin hasiko da Iruñeko udalak eta Nafar Ateneoak antolatutako euskarazko programazioaren beste denboraldi bat. Katix Agirre eta Maite Larbururen Kas literatura eta musika emanaldiarekin. Kondestableren jauregian izanen da, arratsaldeko 7:30 aintzinera. Azaroaren 18an zikloak lekua eta ordu berean jarraituko du oraindik, orain eta oraingoz poesia eta musika saioarekin. Jon Basaguren eta Inigo Astizen eskutik. Amaitzeko abenduaren 16an Josune Degoni eta Leire Alonso igoko dira agertokira poesia eta zango biola emanaldi bat aurkezteko. Jardueretarako sarrera libre izanen da aurreikusitako leku guztiak bete arte. Joan den urtean, osasun egoerak ez zuen kontrabandisten lasterketa ospatzen utzi, baina urten gogotsu itzuliko dira lasterketariak. Urriaren 9an eta 10an egin dituzte frogak, larun batean gaueko lanak lasterketa izanen da, 7 eta 4 abiatuko dena, eta 9 kilometro terdi eta 600 metroko desnibela duen ibilbidea eginen duten. 9etan sarien banaketa eginen da, eta ondotik txistor eta xingerriatea. Hurrengo egunean maratoi erdia izanen da. Goizeko 10etan abiatuta 22 kilometro eta 1200 metroko desnibela duen ibilbidea eginen dute lasterkariek Urdazubin. Ordua daterritan, banatuko dituzte sariak, eta ekitaldiari amaiera emateko luntx bat izanen da. Urdazubiko Gazteria, udalak eta azkar kirol taldeak antolatu dute ekitaldi hau, eta izen ematea zabali dago www.herrikrosa.eus web orrian.